Umore azidoan maisua dela beste behin ere frogatu digu, nahiz eta asteburua erraza ez duen izan. Ane Lindane, kolpez kolpeko analista eta lankide maiteak. ¿Quién fuera, tío, para poder hacer humor punky, politizado y sexualizado sin tener que aguantar un montón de gilipolleces en redes sociales por parte de gente que en realidad es una reprimida, pero que utiliza el feminismo y la lucha de los presos para intentar que las mujeres no hagamos humor político, no hagamos humor sexualizado y que básicamente nos estemos calladitas? Pues ¿sabéis qué? ¡Os jodéis! No vais a poder evitar que siga haciendo los chistes que hago, que no vais a poder evitar que me despodorre de absolutamente todo y sobre todo no vais a poder evitar que le haya puesto a mi dildo Xabier García. Goazen, Xabitxo, goazen ohera. Musutxu bat! Ane Lindane entzun berri duzue, aizue, lehendakariz muerto soinu banda bezala baliatu du besteak beste esateko, badakizue que te folle txapote idatzi zuela sare sozialetan eta horren ondotik izugarrizko olatua esan genezake etorri zaiola. Erresaka pasa du asteburuan eta gaur azken orduotan irakurritakoari buruz galdetu nahi diogu. Izan ere, asteburuan irakurri dizugu Ane, Twitterretik bazindoa zela edota behintzat, aukera hori planteatzen ari zinela. Eta atzoko egunez berriz, nolabait ere, erresaka horri buelta eman eta irakurri dizugunez, izorra zaitezte eta hemen, segiko dut, hemen zaude. Gaur noski, zer demontre, pasa da, Ane? Hori oso galdera ona da. Que me folle txapote izan zen nik esan nuena. Oso pertsona erakargarria zela esaten nuelako. Faxistek erabiltzen ari diren lelo horri buelta emon nion. Eta, kriston errepresio sexuala jaso izan nuen, faxista espainolisten partetik, noski hori espero nuen, eta hori nire asmoetako bat zen, ez? Haiek, molestatzea, baina ere bai errepresio sexual hori jaso izan dut, inguru militante eta ezkerretako eta inguru feministetako pertsonen partetik, ez? Eta oso astoragarria iruditu zait, bai feminismoa, bai presoen, borroka, baita beste kontzeptu batzuk, erabili izana, neri errepresio sexuala eragiteko, ez? Emakume hori errepresio sexuala eragiteko. Azken finean nere esaldia zen hitz joko bat, sexua erabiltzen nuen tartean, nere sexualitatea adierazten nuen, baino hori emakume baten beti da, oso gauza zentsurablea, eta nik uste nuen, ja gure inguruan, ezkerretako inguruetan eta inguru militanteetan kode horiek guztiz gaindituta genituela, baina ez, badirudi oraindik ere, halako inguruetan, kode horiek oraindik ere erabiltzen ditugula, eta hori benetan askotan, ostia, oso gogorra da ikustea, ez? Eta ikusi izan nuen, bat batean, bazeudela pertsona batzuk eta erabiltzen zituztela, esaldi eta kode batzuk, iruditzen zitzaizkienak, oso inguru, ez dakit nolabait deseroso eta arriskutsua, sortzen zutela, erosoak izan beharko liratekeen, toki horietan, ez? Eta hori zela eta, esan nuen, ezin dut zarata honekin, eta utziko dut behintzat bolada batez, eta guztiz uztea pentsatu nuen. Baina, orduan konturatu nintzen, benetan, berriro ere argi neukan hasieratik, ez? Baina, topatu nuen, hori ondo adierazteko modua. Azken finean emakumeok debekatuta daukagu umore sexualizatua, umore politizatua eta guztiz txuria eta infantilizatua ez den umorea, egitea debekatuta daukagu, baina gizonek askatasun handia daukate gauza guzti horiek egiteko. Eta horregatik esan nuen, ostia, Lehendakaris Muertos badauka abesti bat, gai bera jorratzen dutenak, baina gainera, askoz ere modu basatiagoan, ez? Eta inoiz inork ez die ezer ez esan, o behintzat neri esaten ari dizkidaten gauza guzti hauek, haiei ez dizkiete sekula ere esan, eta ez dizkiete esan haiek gizonak direlako eta askatasun hori daukatelako. Beraz, esan nuen, ze ostia, doazela popatik hartzen. Abestuko dut abesti hau, aterako dut Lehendakaris Muertosen, abesti hau, eta modu honetan argi erakutsiko dut haiei ez dietela ezer ez esaten, ez, feminismoaren ez dakit zegatik, ez, presoen borrokaren ez dakit zegatik, baizik eta matxista hutsak direlako, eta Gizonek askatasuna daukate, ba, emakumeok ere nahi dugun umore mota egiteko askatasuna aldarrikatzen dugu, eta sentitzen dut, os jodéis, nahi dudan umorea egiten jarraituko dut. Ba, ikusten duzue, Ane Lindanek argi duela, gaur behintzat argi du, asteburuan zalantzak izan ditu, edonola ere, aipatuko dugu, bueno, Lehendakaris Muertos aipatu duzunari horretatik, hit ezagun bat izan zuten, eta deja alguna discoteca, esate baterako, <laughs> horrekin oso ezagunak egin ziren, beraz, umorearen erabilerak non ote du marra gorria? Baldin badu. Bakoitzari era batera edo bestera ezartzen zaion marra gorri bat dela, nolabait ondorioztatu dezakegu, behintzat iritzi hori duzu, edonola ere, aipatuko dugu Twitter bezalako sare sozial bat ez dela izaten gizartearen isla, baina gizartean bizi den krispazio egoera hori islatzen duela bai, ezta? Beraz, nolabait hau ezin duzu egin, hau gaizki dago, iraindu edota marra gorri horiek, kasu honetan, umore egile bati edozein modutan zuzentzeko, horiek bai pasa direla, ezta? Pixka bat hori ulertu dizugu. Hau da, zuk umore azidotik interpelatu egin duzu, egunotan hauteskunde kanpainan ultraeskuina sustatzen ari den kanpaina bat, besteak beste biktimek ere eskatu dietena, bertan behera uzteko eta ez duten nahi izan. Ikusi ditugu, eskuineko aberatsak ezkontzetan, hori bera, lelo hori bera baliatuta, ikusi dugu nola banalizatu den hainbat personaren sufrimendua, eta kontestu horretan egindako irakurketa edota plus bat izan zen, ez? Asmatutako plus hori polemika behintzat eragin duzulako. Akaso umore azidotik aritzeak duen peajea izan da asteburu honetakoa, Ane? Bai, behar bada bai, hemen hainbat gauza batzen dira, ez? Batetik, umoretik gauzak egiten dituzunean zentsuragarriagoak omen dira, ez? Nere aitak askotan botatzen du txiste bat, lo de, es usted un imbécil, ¿eso qué lo dice? ¿En serio o en broma? Lo digo en serio. Ah, bueno, porque las bromitas no las aguanto. Ez? Eta hori askotan gertatzen da, ez? Txantxetan gauzak ezin dituzu esan, baina serio bai. Ah, noski baietz. Hori batetik, ez? Eta gero bestetik, emakumea naiz, lengoaia sexualizatua erabiltzen duen emakumea, umore azidoa egiten duen emakumea, eta ez dakit molde asko apurtzen ditut, nahita ez, baina horrela ateratzen zaidalako. Eta oraindik ere pertsona askori, hori iruditzen zaie nahiko zentsurablea den gauza bat, ez? Eta, eskuinetako jendearengan hori ikustea, baina jo, ezkerreko jendearengan eta jende feministarengan eta gauza horiek oraindik ere ikustea oso gogorra da, oso gogorra. Etsaia askotan etxean bertan baitaukagulako. Moral katoliko, apostoliko, erromatar hori, geneetan kulturalki badugula, hori ahaztezina da, eta akaso hau ere beste adibide bat izan da. Ziur baina, bat baina gehiagori zer pentsatu emango ziola, eta akaso halako probokazio eta tentsio honek ere ziur arrasto ona utziko dutela, hala espero dezagun. Arrasto ona edonola ere, eskuina, ultraeskuina, eskuin muturra, zenolako saltsa berezia dagoen. Egunotan ikusi dugu, Voxeko hautagaiak Badalonan ere, publikoaren, alboan ziren, independentista hainbatengana, nola joan zaien, oldartu, esan nahi dut, eskuetara iristeko gogoa, dutela dirudi baten batzuen kasuan, ez dakit lortuko duten ultraeskuinaren fenomeno hau, ze puntutan ikusten duzuan, ez? Ze giro antzematen duzu? Zalantzarik gabe, hauteskunde hauetan mundu guztia dabil, guztiz txoratuta, orokorrean, ikusten dugu, nik adibidez, normalean, o, pasean egunean konturatu nintzen kaletik nenbilela, nenbilen gainera Indautxu partetik, ez, nahiko Bilboko nahiko zona pijo batetik, hortik, ari nintzen ibiltzen, eta entzuten nituen, elkarrizketak, neska pijillen artean eta hauteskundeei buruz ari zirela hitz egiten, eta iruditu zitzaidan oso deigarria, ez? Ari ziren hitz egiten eskuin muturrari buruz, ari ziren hitz egiten, hauteskundeei buruz orokorrean, eta oso modu, sutsuan behar bada haien artean, eta esan nuen, jo, nik uste dut normalean oso politizatuta ez dauden pertsona hauek, orain ari dira honi buruz hitz egiten, eta hau zerbaiten seinale da, eta da, horren seinale precisamente, ez? Nik uste dut, historia guztian, edo, bueno, demokraziaren, historia guztian, Ez dela sekula ere hauteskunde kanpaina bat egon hau bezalakoa, osea, hau zirko bat bihurtu da bat-batean, que te vote txapote, toki guztietatik entzuten gabiltza, pankarta bat jarri izan dute eta guzti uste dut Santanderreko udaletxean edo behintzat eraikin ofizial batean, osea, batean dana zirku bat bilakatu da eta oso zirku biolento bat gainera bilakatu da, osea, ikusi izan genuen ere bai, Sánchez eta Feijooren arteko debate horretan, ez zela ez debate bat izan ez ezer ez, mundu guztiak trastoak burura botatzen besteari, nik uste dut ez dugula sekula bizi izan hau bezalako hauteskunde kanpaina bat, eta ez dakit, zerbaiten seinale da, ez dakit, eskuin muturrak ere bai bere kanpaina honetan oinarritu behar baduen ez duelako beste gauzarik, claro. Osea, azkenean Feijóo zer dauka, narkotrafikante bat bote batean, besteek zer daukate, bandera gehi guztiak kenduko dituztela, osea, ez daukate behar bada besterik, eta haien estrategia bakarra da zarata egitea eta pailazoarena egitea, behar bada. Akaso uztailaren 18a gaur izanik, askok ez dute jakingo, normalki institutuan bigarren hezkuntzan ez delako tarterik izaten, frankismoari buruz, historian klaseetan tarterik, eskaintzeko. Edo nola ere, gaur uztailaren 18a izan da, nahiko simbolikoa izango da, hauteskunde eguna igande honetan. Akaso, 36an bizitzen giroaren antzekotasun batzuk izan ditzakegu, Feijóo bera, aipatu duzu, Sánchezekin, aurrez aurreko horretan zein oldarkor, aldiz Silvia Intxaurrondo kazetariaren aurrean, xake mate bat, egin zion kazetari madrildarrak, eta erakustaldia eman, besteak beste, kazetaritza zer den. Hautagai bat gezurretan ari den une horretan, zuzen zuzenean, esaten ari den hori, galdetu eta birgaldetu, ze Feijooren xake mate hau, bikoitza izan da. Bai, eske hala da, osea, azken finean, ikusi izan dugu, Feijoo eta, bueno, halako pertsonaiei nahi dutena, esaten uzten diezunean, nahi dutena esaten dutela, eta nahi dutena da gezurrak esatea. Eta ez bazaie mozten, esaten jarraituko dute, eta hori da egin behar dena, haiekin moztu, eta birgaldetu, eta haien gezurrak haien aurpegian berriro ere jarri. Eta hori izan da aurreko debateetan ikusi ez duguna, eta beste askotan ikusi ez duguna. Ba, bueno, kazetariek ez dutela askotan bere lana egiten. Eta haien lana egiten dutenean konturatzen zara zeinen garrantzitsua den, kazetariek haien lana ondo egitearena, ez? Eta hor argi eta garbi ikusi izan dugu, oie, barkatu, gertatzen da honekin. Ez, ez, erantzun honi. Ba, ordea aurrekoan, ba, bueno, ikusi genuen nola, uzten zioten, nahi zuten guztia esaten, eta, bueno, ba, azkenean, gu ere, izaten gara, faxismoari ez baldin badiogu aurre egiten, bai hitzekin, bai ekintzekin, haiek aurrera egingo dute. Ze askotan esaten dute, ez, faxismoak ez, hori da haiek nahi dutena, haiek, krespazioa sortu nahi dute, haiek haien burua biktimizatu nahi dute, ez, ze hostia, haiek nahi dutena da gezurrak esan, eta askatasunez eta lasaitasunez kaletik ibiltzea eta nahi dutena egin eta nahi dutena esan. Ba ez, aurre egin behar diegu, kazetariek, kazetari lanaren bitartez aurre egin behar diete, eta gainontzekook, ba, ditugun, erraminta guztiak erabiliz aurre egin behar diogu faxismoari, eta hori oso garrantzitsua da. Kazetaritza lana krisian dagoela, esan genezake akaso, garai digitalotan. Teletipo baten harira izan da eztabaida hori, Silvia Intxaurrondo kazetariarekin, edonola ere adimen artifizialaren garaiak badira hauek, bideo jokoetako pertsonai gisa ere ikusi ditugu hautagaiak, zer nolako kanpaina berezia, datorren garai berezi, ez dakit, digitala bai, baina adimen artifizialaren garaian akaso ez gaitu katapultatu dagoeneko, kanpaina giro honetan bizitzeak? Bueno, nik uste dut, ez dakit, osea, oraindik ez daukat oso analisi argia inteligentzia artifizialei buruz, egia esan. Iruditzen zait fenomeno guztiz berri bat, beldurra diot, baina ez dakit beldurra badiodan berria delako, ala benetan atzetik zeo zer handiagoa egon daitekeelako. Hala eta guztiz ere nik uste dut, kanpaina honetan eta ja bizitzen ari garen, garai hauetan gertatzen ari dela, sareetan, ibiltzen garen umoregile edo edozeinei eskatzen zaiela, kriston koherentzia eta kriston zuzentasun politikoa, eta ordea politikari eta kazetariei ez, ez? Eta nik uste dut hori dela, behar bada,. Garrantzitsuena momentu honetan. Guztiz buelta emon izan diogula guzti honi. Osea, umoregile bati, pailazo bati, eskatzen diozula koherentzia, zuzentasun politikoa ez, marra gorriak ez zazu sekula ere zeharkatu, eta ordea kazetari batek egin dezake eta esan dezake nahi duena, politikari batek baita ere, eta hori da behar bada nik uste dut momentu honetan bizitzen ari garen gauzarik arriskutsuena. Ez dakit zer gertatuko den adimen artifizialekin, baina momentu honetan nahikoa eta sobera daukagu gure adimen propioarekin eragiten dugun kaltearekin. Zu, hauteskundeekin, azken bitxikeria bat. Taylor Swiften disko berriaren berri izan dugu gainera. Gaur bertan, ez dakit zu zaletua ote zaren, deigarria egin zaigu baina, Sánchez jauna, halako youtuber batzuekin, mahaiaren bueltan, pizza bat jaten, eta Taylor Swift zein gogoko duen, adieraziz, edo aitortuz, edo jakinaraziz, publiko eginez. Nola harrapatzen zaituzte halako kontuek? Ba, esandakoa, ez? Politikariek influencer lana egiten eta influencerrak politikarien lana egin behar dute. Osea, dana guztiz hankaz gora dago. Nik egia esan Taylor Swift ez dut gehiegi jarraitzen, osea, abeslari bat da, uste dut ondo abesten duela, ez dakit gehiegi horri buruz. Baina zalantzarik gabe, nik uste dut momentu honetan bizitzen ari garen gauzarik bitxiena da, ba hori, ez, inbrikazio guzti horiek, sare sozialak politikarekin nahasten direla, politikariak sare sozialetan dabiltzala, erdi influencerrak direla, erdi influencer izan behar direla, eta dana nahiko nahasia, ez ditugula gauza hauek banantzen eta banatzen, eta oso nahasia da dena, bai guretzat, ba, bueno, kanpotik bizi dugunontzat, baita nik uste dut haientzat ere. Eta askotan ba, gauza bitxi hauek bizitzen ditugu, ez? Haiek ez dakite behar bada oso ondo, sareetan moldatzen eta gauza arraro hauek egiten dituzte, comiendo pizza, Taylor Swift. Eta gero, ba, bueno, ba, sareetan gabiltzanok, ba, batean ikusten dugu gure burua hemen, gauzak azaldu beharrean, ez dakit zer eta ez dakit nor. Super nahasia. Oso nekatuta nago. Akaso umore politiko azidoa egitera ausartzeagatik jaso duzu egunotan egurra, baina ane, gure gomendioa, take it easy, eta urratsez urrats. Ikusten zaitugu, ezker paretan bazaudela, Carmelo ikastola zeneko Carmela gune autogestionatuan zabiltza oker ez bagabiltza, Santutxu auzoan, Bilbo handian, Bilboko aste nagusia usaintzen ote da? Honezkero, San Ferminak aski ezagunak dira, baina orain Euskal Herriko bigarren metropolia edo, ez dakit hor beti Iruña eta Bilboren arteko norgehiagoka hori, baina Euskal Herriko metropoliaren jai nagusia gertu da, edo gertakizunetan honezkero hasiak zarete, hala? Ez dakit, badaukazun zerbait erakusterik? Nik hemetik ja somatzen dut kalimotxo usaina eta txisa usaina ere bai, eta bai, ondo esan duzun bezala, hemen Carmela, gaztetxean nago, gaude, hauxe da frontoia, frontoi ikaragarria daukagu hemen, eta hauxe da gaztetxea, bueno, jolastokia, guzti hori da gaztetxea, hor daude gela guztiak, eta guzti hau, ba, bueno, gaztetxe moduan erabiltzen dugu, eta hementxe gabiz, kranba kideok, kranba konpartsako kideok, panelak pintatzen. Aupa hi! Hementxe gabiz, panelak pintatzen, eta hau izango da... Zer? Hauxe izango da, kranba txosnako dekorazioa, hortxe ikus dezakegu apurtxu bat, baina bueno, oraindik ere, bueno, beraz, zain. Oso ongi, ba, aizue, lanean utziko zaituztegu, ane, egin dezakegu onena. Oso ondo. Eskerrak eman beste behin ere geurean izateagatik, eta segiko dugu harremanetan. Ane Lindane, beste behin ere, plazerra izan da. Musutxu bat. Musu handi bat.